Bueno, kaixo, atxaldeon da ongi etorri da noi Joan de Lizarazu areto honetara. Urteko bigarren erakusketa edo esposizioari hasiera edo inaugurazioa emateko elkartu gera, eta orain hontan, izenburua olatua edo laola daukan erakusketa hau aurkeztu nahi dugu, Ibane Zerozorena, eta nik zer gutxi esateko, eskerrak eman, honean etortzegatik, naiz eta bertakoa, Zumarrakoa izan, Bartzelonatik honean etortzea, esfortzu handia izango zen, da, alde hortatik eskertu, eta bestalde, gonbidatu beste gabe jendea etortzea, gogoratu maiatzan 22 arte zabalik egongo dela erakusketa, hasi que, gaur etortzeik euki ez dunak, ordura arte daukala etortzeko, eta beste gabe, ustezuk bastante hobeto esplikako giguzula. Norakoa den erakusketa. Bale, atxaldeon, lehenengo eskerrik asko zuei ere gonbidapenagatik, eta etorri zeaten guztioi interesangatik. Eta, gaia pixkat gaur planteatu detena da antxietatea. Aspaldi neukan asmoa honen ingurun ilustrazio serie bat edo iteko, eta itea lortzen manun erakusketa bat iteko. Baina gero urtarrien deitu zeniaten erakusketa hau iteko, eta hasieran esan ostras, ez di denboraik emango, baina gero pentsa igual da modu bakarra ja pilak jarri eta benetan proiektua egiteko. Orduan, ilustrazio sorta hau indet, eta argi utzi nahi dut dela oso ikuspuntu pertsonaletik indako lana, eta jazta, ez dela antxietatearen erretratu objektiboa, zena nien psikologa, baizik eta, antxietatea bizi izan duen norbait, eta jazta, eskerrik asko berriro etortzeagatik, eta ikusten zoazen einen, edozein galdera esan, ze hemendik ibiliko naiz.